Ikastolak euskara ardatza izanik, eleaniztasunaren inguruan izugarrizko apustua egiten du. Euskara lantzeaz gain, gaztelania, inglesa eta frantsesa lantzen direlako. Hau irakasleen prestakuntzan, materialgintzan eta metodologian lantzen da. Bestalde argi daukat gure ikastolak, gure seme-alabak ondo prestatzen dituela. Bai etorkizuneko ikasketerako, baita ere lanbiderako eta baita ere bizitza pertsonalerako ere. Harrituta gelditu nintzen ikastolan, apustasieran ez, semea aurreneko gunetan da posik eta komentatzen ez gauzak egiten zituzten. Ni banekien gabonetan da, beti parte hartzen zutela, Santagiretan da bai, da. Baina gelditu naiz, zein mugimendu da hon kulturaldetik ze gauz pila antolatzen dituzten ez. Ikusten da, lan pila bat egiten dutela, saiatzen dile eguneteko egunea, gauzak hobeto lantzen. Eta egia esan, ni musiko bezala, gelditzen ez txoatuta, ez, harrituta eta ikaragarri posik, ez, hartzen duten lanagatik eta halako zabalera ematen dutelako kulturari, ez, ikastolatik, herri ikastolatik. Oso ondo batzen naiz, nola larunbat goizetan ikastolako kamiseta txuri urdina jantzi eta playero jokatzea, juteko nola elkartze ginen lagun talde bat ikastolatik. Eta orduan bizi izan dutako esperientziagatik jarraitu nuen futbolen jokatzen, eta nahiz eta gaur egun ez duten jokatzen, nire egungo kuadrilla ikastolan garai hortan ezagututako lagunak izaten jarraitzeu. Gaur egun gure umedazken bentajak kristona dira, ezta? Gu hemen txibiltze ginen, palotetan jolasten, zelaietan, hemen da, guen ikustea, frontoia indue, kiroldegi indue, saskibaloia, danetik handake, barrunde beste instalazio, gimnasio egiteko, eta aukera handia dazke eta gukolako aukera geukiko garen nutuke beste gauza bat izango litzako aurreaino, ez dakigun noaino iritsiko gineak ez da, dazke frontoia, dazke danetik hand. Gurasok dakaun lan ordutegia dela eta goizen zazpiterretatik zaintza zerbitzua edukitzea eta baita bazkaltzeko garaien egun batzutan gelditzea edo ez aukera izatea, guretzako lasaitasuna handia da gurasontzako. Horrei gehitzen badit jo, bai tutoria bera dela bi zerbitzutako arduraduna, gurantzontzako aurrakustia beste lasaitasun bada. Horre da nahi gehitzen bat jo, 16 urte arte kalitatezko hizkuntza baten, herri bertan dakaula, gurasontzako nik uste eta postu ona dela ikastolan ikastia. Ni beti esan dut ikastolak bizitza aldatu zirala ez. Azkenen garai horretan ikastolan sartu nintzen garaian, bertan erreferente asko aurkitu nituen, gero bizitzan balioarik izan zaizkitenak. Eta pertsona bezala bertan hasi nintzen sortzen. Eta gaur egun naizena, hein handi baten ikastolari zor diot ez.